digu. Nola izan egire ibilbidea ahon lekuraino iristeko? Bueno, ni hasi nintzen txikitan, lagun batzukin, bueno, azkenean nien naiz izan kirolaria inoiz. Bekatzi lamar, eskerrak, ez da? Bai, ezberdin jaio nintzen, eta horrek azkenean eraman ziten, bueno, ez habito oso txarrak hartzea, ez nuan nahi atera, nuan nahi zerrin, ez? Orduan, kriston gatsi jaten nuan, eta uda baten, amazazpi urte ukiko nitun. Nazkanean, bueno, lagun batzuk esan zidaten, surfeko ikastaro bat itera juteko hande ban. Ni, karo, lagunei beti, baietz. Nahi nuanin, behaiek iten zutena ez, eta baietz esan nien. Eta surfeko kursi hori indagero, guztu hartu nien, ikusi nuan, ostras. Tabla baten gainean jarri naiz tentez. Zergatik ez beste zer gauza, ez? Eta hasi nintzen hori, pixua galtzeko, porque nahi nuan surfekin jarraitu, eta pixua galtzeko hasi nintzen gimnasioan. Eta hain gaizki zaitze zinan, zertzen oso gizena eta gadana gaizki janda, eta gaina aita jatetxia zakan, orduan antxe benitzen lau kokako lagunero, txoixo gokaiua, bai, fatal. Dana erdizka, dana gaizki. Bai. Oigeko gauzakin berdia, baina noiz behinka, eta ez eunero, ez da? Hori da. Katxiz la, ma. Bueno, eta orduan ikastar hori nuan, eta argila etorri guan horro. Hori da, bai. Ze ona. Eta hor hasi nintzen gimnasioan, eta, bueno, kirolai hartu nion gustori, ez? Hasi nintzen ikusten, etzala ni pentsatzen nuen bezala ez nuala izertarako balio, ez? Eta ez nintzala ez gaitua, hori, ostras, ni hain ziten hemen entrenatzen, beste pertsona asko. Bezala, ogeio? Bai. Bezala, ez? Bai. Eta, bueno, horra hasi nintzen gimnasioan, ju nintzen estatu batuetara bizitzera, eta enakan itxasoik, orduan, surfa esinuanin. Eta nola eta ju nintzen estatu batuta bizitza, nola inuan urraz hori, zergatikan? Goimaiako ziklo bat ingunuan, informatikan, eta nakan argi, hainbeste denbora pasonan etxian eta atea gabe eta nahi nola mundua abenturak bizi, ez? Nahi nitula. Eta aurkitu nuanean lan bat, eta ju nintzen 20 urte bete, eta maleta batekin, eta... Zer lan inuan, zertak nintzen? Informatiko bezala. Informatiko bezala, bale. Hoix ikasi guanik. Bai. Ona. Eta, zeite guan estatu batutan informatiko bezala, zer tokatze guan itian? Nahuan horre... gainera Washingtonen etxetxurian onduan, nuan sinisten, baina, sariak administratzen ditu, hango enpresa baten. Ezitzaten asko gustatu, eta erabaki nuen, karrera bat ateatzia enpresaria desena. Baina beti nagoan albuan kirolakin, ez? Asko entrenatzen. Zerta entrenatzen guanan? Strongmana, hasi nintzen ditan. Herri kirolak, baina amerikano jarri... Gurpila, iguelta eman ahondi bate, eta ez da gizeta, zoze bultza, eta... Euskal Herrian enuanin, eta horra hasi nintzen, eta inuan kompetitiu nuan, bi beso eta biankako... Jende normalekin. Eta horre egurra ematen, ondo. Enun egurra asko emantziaten, baina azkenean esperientzia horrek erakutsi zian, kompetizio mundu hori asko gustatu zitzaitela, eta gainera eramaten ziatela entrenamendutan gogorro entrenatzera, ez? Eta objetibo batekin bezala, ez da? Bernako nea eta buru belarri eta egurrian, da... Eta ez konformatzen, ez? Ez besoa falta zaitelako ezin dut lortu beste pertsona batzuk lortzen nahi dian, ez? Eta, bueno, kompetitu nuan, eta kriston posikatan nintzen kompetizio aretarik, eta... Baina, bueno, 5 urte eta gero, etxea gutatu nintzen. Eta aventura aldetikan esan dek aventura bilakun itzala, aventura desentere tokatu dituan handikan, edo ze? Nola izan nuen bizi moduan? Oso politxa. Azkenean, junintzan hiri batera, nun mundu guztia, horra gotakoet? Bai, gotakoet. Zijuanara, estatu batuetako beste hiri batzutatik, ez zan inor angua.
Orduan, familia bat ezagutu nanan, eta eske gian Familiko beste bat hori da. Eta antxe bilitzan bai esnoan, ez nagan itxasorik, baina mendia banazkan gertu. Eta aprobetxatu nuen, esnoa topera ere iteko. Eta etxa bultatu nintzen nian, hori. Enakan, nik nahi nuen jarraitu estroman aiten. Bai, eta hori etxitxon hemen. Enakan, enuen gimnasiorik topatzen, nun egokituta entrenamendu mota hori iteko. Eta esan ziten lagun batek, behitu, daka crossfiteko gimnasioa dago hemen zarautzen, probatu, ju nintzen, eta ikusi nitu nian jendia sokak igotzen, eskuekin ibiltzen, esan nuan, zenbat ezinezko, ez? Eta zenbat erronka aurre egiteko, ez? Guazen probatzera, eta, behitu, probatu nuan, eta... Eta enamoratu ere, bai. Bai, eta gaur egun arte. Ze ona. Eta, ikesate guan hori de sokakin, da horre zingo jatibili txintxilika, opino iten, hori ezindekin, baina, ze ite guan orduan. Beste gauza batzuk ite ituan, edo... Ke ba. Lortu ituan ite gauza horiek, Eukietena beti izan da, jende oso ona, nire inguruan. Eta ez dut esango lortuetela dana ni bakarrik, porque beti eukiet norbait horrez. Eta nik ez ikusten ez nuanian bidia. Baiek ikusi ala zile. Horea. Da, Xabi, zaba ez dezu, ez da git. Bersapia erabiltzen soka igotzeko, ez? Eta behaiei esker, ez? Lortu izan dut, oain goz, ez da oizer, ez detena mugimendurik, ez detena atera. Igual pixka gehiago kostatuko zait beste batzuri baino. Asko ongoitu, gozoikan eta ez dien alortu irian erdilare, ez da? Ez alde gala. Horia, ikusten detena da, porque nio hain entrenatzaia naiz, eta ikusten jende asko pixka kostatzen zaigunean atzea botatzen gala, ez? Eta, gehatzen gala, hainbeste gure potentzial hori aurrera eraman gabe, gauza pixka kostatzen zaigunean, trabatzen gehanean, pentsatzen degulako... Eta horre eman bertza jogurra, ez da? Horietakotan, ez da? Bai. Eta ere bai esan dek, entrenatzaia ere bala izela. Bai. Nun ibiltzea iz entrenatzen? Dazkat, bi crossfiteko gimnasio. Bi zentro? Bi zentro. Bat Iurretan eta beste bat ointxe Santurtzin direki berri, oin dela hilabete pare bat. Ze ona, Eta bai, nik beti anestatu batuetan entrenatzen nuanean, beti nakan argi nahi nuala nik ere zentro bat montatu nun, ostras, komunidade hori, elkarlan hori, aurrera amateko, ez? Eta sustatzeko elkarlan hori, ze nik entrenatzen nuanean, nire onduan da zagoan jendia gehiago posten zan nire lorpenengatik, ez? Askotan behaien lorpen. Ekipo bat iten da, famili bat iten da, ez da hori gila. Eta, nahi nuan hori onera ekarri pixkat, eta oin dela isa 5 urte montatu nuan lagun batekin Iurretan zentro bat, eta oin dela hilabete pare bat, Santurtzin Bigarrena. Gehiago torriko aldia martxan, ose, Ez que ezin naiz gatu. Ez izute zetze esango, baino... Guaingo zez, bigarrengo semia guantxe eukita. Hirugarren eukiko aldek, lasai, vale. Ondo. Ze ona, eta orduan, guain, entrenamentuak emate dituk buru berarri, baina ire bai entrenatu biharraiz, ez da? Bai. Behekin bat egiten dek entrenamentua aprobetxatzeko egunak eta hola, o nola kudeatzen dek hori? Normalian guk dazkagu horre ordu pare bat nun ez ditugu klasiak ematen, eta aprobetxatzen dut hor pixkat nik nire entrenamenduak iteko, ze azkenean nik entrenatzen dut era ez da ez kirol profesionala, azkenean aizea bilatzen zure gorputzak inalduan, baino pixkat gehiago, ez? Ordune... Gainien egon bertzea, ez da? Ez da osasuntxuena, beste kirola praktikatzera datornen beste donontzako, ez? Osea, da... Bai, limitea bilatzea, ez da? Limitea bilatzea eta hori biltzea, ez da? Eta azkenean ez duen mundu guztiak, ez da zeba limite hori bilatu behar, baina nik bilatu berdet. Claro. Eta zuk adibidez, ikaslei hori exigetze jozu, o segun bakoitza zerren bila etortzean, ez da? Bai, hori da, azkenean... Baina pixka kaina sartu beti, ez da? Beti. Beti, no? Beti eta gainera,
beti etortzen zaizkit, egun txarra auki dutela, edo, eta ja ikusten dira horpegia, eta Xabi, utzi pakian. Utzi pakian gaur, eta... Ba, eskerrek asko esateatik andan, dama, egun hortan eurre ematen jo behar ez da? Ba, eskenean nik esate ditene. Igual zure eguna ez da ondo jun, baina hendik ez da maitu, ez? Eta aldio buelta eman oa hendik ez. Ona ekoi, gustatu zaitek. Eguna ez ondo jun, baina ondo sekak bukatzia. Oida. Orduan, guazemak, buru altza eta aurre itea, ez da? Oida.